Kaixo, Alto! Eguardion! Zer gauza, Ba, ondo, gaur eguzkia urten da eta posik. Ordua zan, ja. Baba, nire ilusio handia egiten zidan Alto gogobiak. Mi esker. Alto aktorie, nolatan hasi zinen neto. Ba, berandu hasi nintzen, ebieni. Porque, bueno, Bergarakoa naiz, Gipuzkoakoa. Osea, que Bilbon bizi naiz jaun dala 12 urte. Eta lanian nengoen, nire aita inzeban lan Alto Sornosen, Bergarako Alto Sornosen, eta bera jubilatu bostean, ni sartu nintzen. Ego nintzanen 7 urte eta konturatu nintzen ez nintzela langile ona. Eta, bueno, nahi neban beste gauza batzuk hausnartzea, nire bizitzan. Eta etorri nintzen getxora antzerkia ikastera. Ikasi nuen, 4 urte, diplomatura eta neban, eta gero ja, sinitzen lanian. Hori ja, oindala, ia 10 urte. Eta gustora, posik. Esaten duzu, edukiko bazenu, ez dakizen bat urte baino. Ia 40, ja, Gazteak, Bai, ia 40, ja, Bergarakoa izan da, ezagutuko duzu. Nire gabezako. Bueno, ezagutzen dut, bera neri ez asko, eta ez daukagu harreman oso estua, baina bai, ezagutzen gara, bai. Zein izan da, zugalenengo proiektu, horrela, profesio. Ba, bueno, eskolatik urten da, 7 neska lagun, 7 neska mutil lagunak hasi ginen konpainia bat, ez dakit, hasten edo konpainia baten pentsatzen gure proiektu profesionalak egiteko, eta Lastima teatro sortu ginen. Eta hor hasi ginen lehenengo gure antzesanak prestatzen. Lehenengoa ez du gogoratzen, oso ondo, baina ustot antzerki infantila zala. Bai, ez dut uste, ez gogoratzen oso ondo, baina infantila zala, seguro. Eta ordu ez gauztik egin dituzu antzerki obra pila. Bai, memoria txarra daukat. Ez dut gogoratzen oso ondo, baina bai. Batez be antzerkian egin dut lan, audiovisuala gutxiago, baina bueno, ere egin dut. Eta antzerkian, ez dakit, Artea, Jasmin Arrezarena egin dut Katalin, R. Maskaradarena, eta gero orain gare Arimaktorekin. Arimaktore da Barakaldon daukagu antzoki alternatibo bat, eta hor gure laboratorio bezala, eta orain gaude Historia de un kotxe, Erik Leal idatzita, eta Leire Orbe eta bio gaude. Ni badakit Alto Kaizinio osoki egin zula biako egoteko konbidatu zula antzerki bataka, eta ni nolatan zapuztu egin nuen. Eskramentamean ja me bada, Bueno, beste unen baten eukiko du aukera. Eta bakizu gonbidatuta zaudela Arimaktorera nahi duzunean. Eta horrela gero Barakaldo ezagutzen duzu pixka. Hori da. Ez da oso polita Barakaldo, baina bueno, bere sarma dauka. Nire gustatzen zen Bek eta Ikea konzona. Bai, jende guztia Barakaldotik hori ezagutzen du, baina gauza polita dauzka. Bueno, telebista, bai ditugu papel txiki batzu. Bai. Esate batzeko Goenkale. Bai, Goenkale, telebistan beti egiten dut edo polizia edo txartxarra, Beti papel horrek egiten ditut. Eta Goenkalen Eta zergatik izango da. Ez dakit aurpegia izango da, itxura. Ni pentsatzen itxura dela, Maltzuri itxura daukatela, pixka, hori izango da. Pentsatzen dut. Biholzonekoa da. Bai, hori bai. Hori bai. Goenkalen kaieten pertsonaia egin nuen. Ez dakit, 21. demoraldia izan zen edo 20. ez dakit, ez da itxura. Azkenengoak izan zen, bai. Zagotenek ikusinu, amazazpitek
Aurrera, hor neuan, hor eta Kaiet oso pertsona txarra, maltratatzailea, biolatzailea, oso pertsona oso txarra. Ya lo creo, gaina gertatu zitzaidan sagardotegi baten, ez dakit non zan, Gipuzkoan, baina sagardotegi baten, erretzen nengoela sagardotegi kanpoan, eta batean agertu ziren bi emakume, 60 urtekoak, eta ni orduan neuan itzen Kaiet pertsonaia, eta bata emon zozta botzoarekin. Maltzurra, eta ni, lasaitu pertsonai bat, ala ez dakiz, eta hori zoztan. Astigarragan izan zen, bai. Behintzat emakume horrez sinetzi egin zuen. Ez dute begeizte errealitatea eta hori, batzutan hori gertatzen da. Eta hori, Goenkalen, gero... Goenkalen aitaren etxea gonitzen kapitulo baten ere, eta eskamak kentzen bai polizia bezala kapitulo baten. Eskamak kentzen eta aitaren etxean biak poliziak, bat ertzaina eta bestea guardia zibila. Ya me vale, ya lo creo. Eta nola tango Goenkalera? Ez dakit ziur, kastina egin nuen, eta kastina egin zozten Aitorosa, eta Goenkaleko hainbat eta hainbat urte zuzendaria izan zara. Olatz behobi, bixak. Eta Javier logote. Javier ez zegoen. Javier ez zegoen, Olatz eta Aitorrosa zeuden. Bueno, Olatz, Aitor eta Javier musu bat. Bai, Olatzekin kriston harremana dauka gainea, asko maitegat, Olatz, musu bat, hemendik. Eta Olatzek kastinen sostan, justo momentu horretan neuan itxura hola bastante rokabili batekin, tupearekin eta tatuajeak eta ikusten ziren. Eta Olatze ikusterakoan, esan zeban, zuzara denboraldi honetako maltzurra, eta horrela izan zen. Zineman, zerbait egin duzu. Gutxi, txerribodan agertzen naiz, Mikel Losadarekin, Mikel Lagunarekin, agertzen naiz esena txiki baten, eta gutxi egin dut, baina, bueno, zozer bai, batez be kortoak, baina bai, egin dut. Sekretu bat esan dut. Venga, esan. Irudiak berresku bat ditugu. Nundik, neriak nundik, eta ze irudi. Daukagun artxibo handiatuk eta bideotxo bat egin dugu zuk ikusteko. Bale, primeran. Ikusi nahi? Bai, noski. Hortxe dakazue. Richie, si lo tenías contado, ¿por qué desapareciste sin decir nada? Y tú también sabías perfectamente dónde estaba y lo que me metí, no hiciste nada. ¡No me toques la tuya, tío! ¡No me jodas, hostia! ¡No me jodas! ¡Joder! Perdone usted, señor alcalde. ¿Nos conoce? Ese de aquí es el gerente. Un hombre muy capaz, de auténtica confianza. ¿Algo más que nos pueda ayudar en la investigación? Tuvieron una fuerte discusión en la fábrica. No sé si tendrá algo que ver. Parece una pelea entre borrachos, con un mal final para los dos. Apestan a alcohol. Yo no creo que pelearan entre ellos. ¿Tiene usted algún elemento que pueda probar lo que dice? Bien. Un ajuste de cuentas, entonces. Se dieron de golpes hasta que se mataron el uno al otro. Pues el tema queda resuelto. Solo hay que comunicárselo a los familiares y cerrar los trámites. Ez unake olako lekuetan ibilidea. Ez ditun batere egokiak bezalako emakume fin batentzat. Pilga historien batekin topo egin dezake. Lagundu! Puta zikina! Oiuka segitzen badun hemen bertan akatuko. Vamos a ver que entienda yo esto. O sea,
El orco... Te ataca. 20 puntos de daño. Venga ya. Quita. Que me dejes ver. Que te quites 20 puntos de daño. No me jodas. Que me muero. Javi, tío, que me matas. Que tengo la espada de Gondoriel. ¿Pero cómo me va a matar un orco? Esto es por lo de Jessica, ¿no? Porque ella tiene así la cara un poco, pues... Lo siento. ¿Quieres que le diga al orco de Mogroth que todavía te pajeas viendo Sailor Moon? Julia, Hola. no voy a llegar a las 6 como siempre. ¿Y eso? He quedado con Jordi, me ha dicho que vuelva a la oficina para lo del viernes. ¿Pero ha pasado algo? No, cositas de Jordi, ya sabes cómo es. Bueno, vale. ¿Qué tal la niña? Pues bien. Precisamente la voy a acostar ahora. En 2 horas estoy en casa. Vale, no tardes mucho más en venir. Por favor. Hasta luego. Adiós. Noraoa, zaiz nita zainerraz libratuko, politori. Egon adi geldi eta esilik aitu. Zer nahi duzu? Hemen nik hitzei, eta ikentzun. Garbi zagon. Dirua behar dinat. Bueno, alto, ikusi zentu, zeba gauza. Bueno, batzuk hartzen dira, Eta zeba gaizto papel. Gaizto papela ianak. Bueno, jato gara, eta eskerrik asko momentua oparitu. Zuei, placer bat izan da, eta bakizu, Barakaldora tortzen zarenean, abisatu. Deitu. Eta hogei, gure ikuslea inbidia pizkat emango diago, elkarrekin bazkatuko dugu. Vale, bai, hori seguro. Hemen bertan, Bilbon. Hori da, bilateko diago musu bat, gure ikuslea. Venga. Agur, Peña! Agur!